Hiruko ituna, hiru erakunde publikokok, komuna dugun hizkuntzaren aldeko sustapen lana koordinatzeko eta politika publikoaren zenbait arlotan euskararen aldeko programak eta praktikak ona partekatzeko hitzarmena da. Haren gerizpean, zenbait egitasmoan batera eta elkarrekin arituko gara beti ere erakunde bakoitzak bere errealitate instituzionaletik, autonomiatik eta beharretik. El euskera solo tendrá futuro si conseguimos trabajar en ese auzolán democrático entre instituciones, entidades y ciudadanía. El euskera solo tendrá futuro si le imprimimos de ese toque de atracción y de seducción. Si juntamos un enfoque práctico en las acciones con los ideales y las emociones y el compromiso por nuestra lengua. Y en ese sentido sí que creo que el euskera, más allá de ser una de las áreas que lleva mi consejería de Memoria y Convivencia, Acción Exterior y Euskera, impregna y atraviesa todas estas áreas. Porque para nosotros el euskera no es una cuestión de pasado, pero sí es un elemento de memoria colectiva, de identidad con el pasado, pero para la construcción de un futuro en el que tenga mucho vigor, como lo tiene con todos esos 1 de cada 3 jóvenes menores de 30 años que ya son euskaldunes. UPNkoek euskara babesten zutela diote, baina ez ziren gai aurrekontu duinak izateko hori bideratzeko. Ez ziren gai hizkuntza bera euskara hitz egiten den beste elkargoetan itunak sinatzeko. Halako zerbait entzutean pikorrak ateratzen zitzaizkien. Marra gorri bat zen haientzat. Guk berriz halakoetan alfombra gorri bat jartzen dugu. Berritu bai. Beste behin, hain zuzen ere, elkarlan horren eraginkortasuna eta balioaz jabetuta, lan amankomuna egin eta bultzatzeko asmoa berritzea adostu duzue orain. Duela 9 urte egin zen bezalaxe. Hiruko itunak gure ustez bide horretan euskarari eta Nafarroako euskaldunei edo eta euskaltzalei babesa, laguntza, sustapena eta prestigioa eskaintzen die.